Importantea dira ere bai, nik uste dut, inbidia eta zelosia lehen aipatzen duzuten bezala, ez? Ze emozioak importantea dira eta ze kutsu txarra duten, ez? Jelosia, adibidez, bueno, diferentzia jelosia eta inbidian artean, nik desberdintzen dut, jelosia da nere lekua kentzen didatenean nik sentitzen dudan hori, aur batek, jaio berri baten aurrean zer sentitzen du? Jelos dago, zergatik, zen etortzen da pertsona berri bat, eta nire inseguria sortzen dit, esaten dit, hau zer sortiko dut. Eta jelosia horrek eramaten dit pixka bat, batontarek ediak egitera, esakiz zer, arreta jarri ditzaten nigan. Eta eskerrak egin handi batean horrela dela, zen batzutan gurasoak ere txikiekin begiratu jarriko gineateke hor, eta besteaz igual desarduratuko ginen. Orduan, beraiek sentitzen dutenean hori, importantea da, ez? Orduan, zein da erregulazio inteligentea? Ba, esatea, ulertzen zaitut, jelos haude, baina eskatu behar duzu, zer nahi duzu. Eta zer ez zaizun gustatzen. Eta hori ere bai, hor dago afirmazioa, eta horren atzeren dago alduntzea ere bai, esatea nik hau nahi dut, nik hau behar dut. Ze gaitasun importantea den esatea zer behar dugun. Eta inbidia izan izateke gehiago, ez? Aur batzuk zenbat inbidia dute ikusten dutelako, beste aur batzuk gai direla gauzak egiteko, eta beste gauz batzuk egiteko ez. Eta, bueno, esan beharrean, envidia, te fastidies, no puedes hacer, te fastidies, que puedes encajar la frustración, ere importantea da, Baina envidian atzean dago, marrazki hori gustatzen zer duzu envidia, bere marrazkiaz, bueno, saiatu, ez duzu egingo bera bezala, baina zuk ere indezakezu zure moduan, Tarduan hor ere esfortzu batekin, envidiak ematen dizkigu pista asko, eta guri ere bai, zuei envidia eman dizaizuke pertsona batek egiten duen hori, eta indezakegu horrengatik burrukatu, baina egiten duguna da, guztiz kontrakoa. Pertsona horrek inbidia ematen digu egiten duen hori, eta onartu beharrean, eta esatean, jo, ze, nola posten nahoen zuk hori izatea, ni ere nahi nuke eta burrukatuko dut, zer egiten dugu? Eres, ez dena bale para nada, porque eso es una chorrada, en esto será muy bueno, pero además no es. Nola ibet, egiten dugu, zer negatibizatu hori, ez? Eta aurrek ere bai, hau ez dute bideratzen, modu positiboan, zen guk ere ez diogu erakusten, modu positiboan bideratzen. Bueno, horrela oso gainetik, baina oso importantea da. Psikomotrizidadena adibidez, inbidia asko agertzen da. Aur bat egiten du etxe bat, eta igual beste batzuk inbidia dute, eta esan beharrean nahi dut hori, zeiten dute askotan. Bestearen asuntzitu, eta igual horren atzean dago, berak nahi duela da gauz bat berdina. Eta hori horrela behatzen badugu, esaten aligu, nahi zuzu beste bat. Zurea, zure moduan. Hori importantea da, inbidiarekin, da esatea, zuk egingo duzu zurea, zure moduan. Ezin duzu egin berea bere moduan, bera delako. Orduan, bueno, horiek ere kudeak eta hori ere importantea.